Nire ikerketak minbiziaren biomarkatzaileak topatzea du ardatz analizatzea. Biomarkatzaileak zer diren ulertzeko, minbizi bat gaixotasun konplexu bat bezala ikusi beharko genuke. Ekosistema antzeko bat bezala, non minbizi zelulek eta beste zelula batzuk, zelulak, fibroblastoak, zelula endotelialak, eta euren artean elkarrekintza konplexuak, dinamikoak eta denboran zehar aldagarriak direnak sortzen dituzten. Elkarrekintza hauek seinale kimiko ezberdin bitartez ematen dira, eta seinalen ondorioz, zeluletan, zelula ezberdinetan, molekula ezberdinak adierazi daitezke, euren mintzetan adibidez. Edota jariatu egin daitezke, olera, gernura, eta bar. Biomolekula hauek, kasu askotan, biomarkatzaile bezala definitzen dira, identifikatzen dira. Lagundu egiten gaituztelako, adibidez, minbizi mota bat hobeto sailkatzen, edo tratamendu bati erantzuna ona edo txarra izango den jakiten, pronostiko azken finean zein izango den jakiten, eta kasu batzutan baitere lagungarriak dira, diana edo itu terapeutiko moduan, azkenean tratamendu berriak sortu ahal izateko. Minbiziaren ezagutzak edo tumoretan ematen diren elkarrekintza hauek ezagutzak asko lagundu gaitzake diagnostiko eta tratamendu bide berriak sortzeko. Adibide bat jarri nahi nuke duela urtebete, 2018an Nobel saria jaso zuten ikerlari bik, estatu batuar batek eta japoniar batek, eta hauen aurkikuntza hau izan zen. Minbizi zelulak euren mintzan nolabaiteko maskara bat jartzen dute, eta horri esker, babes zelulengandik, sistema immunitarioarengandik, ihes edo eskutatu egiten dira. Babes zelulak minbizi zelula arroz bezala identifikatu eta eraso egingo luke, baina maskara honekin ez da hori gertatzen eta horrela minbizia garatu egiten da. Aurkikuntza honek zabaldu ditu immunoterapia bide berriak. Eta horri esker melanoma, birikia, giltzurruna, estelodia eta hainbat minbizitan terapia oso lagungarriak izan dira. Beste elkarrekintza batzuk ezagutzeak azkenean diagnostikarako, zein tratamendurako bide berriak harriko lituzke. Oztopo nabarmen bi adierazi nahi dituzke. Lehenengoa finantziazioa eta burokrazia izango zen. Ekonomikoki laguntzak eskasak dira, burokrazia asko handitu da, eta horrek ikerlariak egoera paradogiko batera eramaten gaitu. Gure lanaren zati handi bat proiektuak eskatzen egiten dugu. Proiektuen paperak betetzen lan administratibo asko dago. Eta horrek asko, frustrazio asko eragiten du. Hori izango zen bat. Eta beste alde batetik, jakin behar dugu, edozein osasun esparruko ikerketan ezinbestekoa dela oinarrizko ikerketan aritzen direnak eta ospitaletan eta aritzen diren espezialistak, klinikoak, mediku, erizain, fisioterapeuta eta elkarlanean egin behar dutela. Taldeak multidisciplinarrak izan behar dira. Eta hori instituzioetatik bultzatu egin behar da. Hospitale mailan karga asistentzial asko dago, badakigu, baina laguntza eman behar zaio ikertzen duenari. Denbora eman behar zaio eta, adibidez, oposaketetan eta kontuan izan behar da, pertsona horrek tesi bat egin duela, edo artikulua publikatu dituela, edo ikerketa proiektuetan parte hartzen duela. Minbiziaren ikerketaren erronka nagusi bi aipatu nahi dituzke. Bat izango zen, oraindik ere, diagnostiko goiztearrean gehiago ikartu behar dela. Minbizi batzuen diagnostiko goiztearrean baditugu programa batzuk, estelodiko minbizia, bularreko minbizian, oso interesgarriak direnak eta oso onak direnak, baina ondo egongo zen biomarkatzaileen bitartez, odolean analizatuko biomarkatzaileen bitartez, kapazak izatea diagnostikatzeko, adibidez, estelodiko minbiziaren aurretiko tumore onberak. Hori izan diteke, diagnostiko goiztiarrean biomarkatzaileak erabiliz lortzea bide hobeagoak. Beste bat izango zen oinarrizko ikerketari dagokionez, minbizia oso gaixotasun heterogeneoa da. Jendeak ez daki, baina ez dago minbizi berdinik, minbizi guztiak ezberdinak dira. Bai, oso heterogeneak pentsatu behar dugu, ekosistema konplexuak direla, hauzune oso ezberdinekin eta denboran aldatuz doazenak. Hau, ondo ulertzeak, terapia
espezifikoak, paziente bakoitzeko espezifikoak diren terapiak lortzea ekarriko du. Ja, hasi dira egiten olakoak, baina hori da beste erronka garrantzitsu bat.